kanpin denda montatu genuen, bueno, izan ematea, kanpin denda montatu. Eta hasi ginen egiten hori jokuen bat elkar ezagutzeko eta holan. Eta ba hori hasi ginen ezagutzen baita nungo jendea zegoen eta holan. Ditugu egitarauan parte tailer, hainbat tailer, eta horretaz gain bai bi alde bat ingenun. Prest dagoen egitarauaz gain ba, proposamenak egon dira, tailer desberdinak iteko. Gaur ari ezin dugu yoga eta gerra den lehenko. Eta yogakin batera aldiberian egon da bai meditazioa eta teknika, eta musika teknikari eta gerra. Osasun gida bebai, osala pixka bat militantzia ere muetan eta hola ematu miran boterea harremanen inguruan hausnartzeko eta hola. Auzolanean lagundu genuen, hau ere aurrera eman berdalako ez. Egin genuen ginkana bat, izan zen brutala, osea, brutala. Giro oso polita sortu da, oso goixoa, azkenean segurtasun espazio bat. Neskagazteekin, beste inguruko neskagazteekin gauza konpartitzeko espazio bat, eta bai gauza berriak eta ideia berriak sortzen diren espazio bat. Besteekin errespetu zibiltzeko, prejuiziorik gabe, osa ez dakit, niri pioa gustatu zaikien bat, jende artean dagoen rolloa. Guztiak hemen egotea feminismoa aldarrikatzen hori jada zerbait elkartzen gaituena. Bueltatzen naiz nire inguruan igual ideia berrizekin eta lantzeko kontaktu berriekin edo bai, edo gauzak lantzeko modu berriak ikasita.